Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu grafiko estatistikoak. Eta grafiko estatistikoak egiteko, erabiliko ditugu beti maiztasun taulak. Hemen daukagu adibidez maiztasun taula bat, gela batean 14 ikaslek lortutako notak kontrol batean. Ikusten dugunez, 3 atera dute pertsona bat, 4 2 pertsonek, 5 3 pertsonak, 6 3 pertsonek, 7 kalifikazioa 2 pertsonek, 8 pertsona batek, 9 2 pertsonek, eta beste kalifikazioak ez dira lortu. Beraz, hemen egin dugu alde batetik maiztasun absolutoa, zutabe hau bete dugu, ondoren maiztasun absolutu metatua, eta honekin batera maiztasun erlatiboak eta maiztasun erlatibo metatuak. Beraz, orain egingo duguna da grafiko bat, adibidez, barra diagrama. Barra diagrama egin daiteke zutabe hauekin, 4 zutabe hauek. Adibidez, barra diagrama egiten badugu maiztasun absolutuarekin, agertuko zaigu horrelako grafiko bat. Hau da, abszissa ardatzean edo isa ardatzean jarriko ditugu kontroleko notak, eta i ardatzean edo ordenatuen ardatzean jarriko dugu kasu honetan maiztasun absolutoa. Horregatik izango da maiztasun absolutuen barra diagrama. Beraz, adibidez maiztasun taulan, hemen ikusten dugu adibidez, 3 behin ateratzen dela, 3 nota behin ikasle bat. Orduan hemen 3an igoko dugu barra bat baliora arte. Hau da, maiztasun absoluto hori adierazten duen altuera arte. 4 adibidez 2, orduan 4 igoko dugu 2 altuerara. 5 3, orduan 5 3 altuerara. Kasu berean, 6 3 altuerara, 7 2 altuerara, 8 bateko altueran, eta 9 barra, 9 zenbaki adierazten barra, 2 altuerara. Eta honekin osatuko genuke maiztasun absolutuen barra diagrama. Honekin batera egin dezakegu ere maiztasun poligonoa, hau da, barra bakoitzaren erdiko goiko puntuak lotzen ditugu lerro poligonal bat osatzeko. Beste aukera bat izango litzateke maiztasun metatuen barra diagrama. Maiztasun absolutu metatuen barra diagrama. Horretarako erabiliko dugu bigarren zutabe hau. Eta gauza bera egingo dugu lehen esplikatu dugun barra diagramarekin konparatuta. Hau da, adibidez 3 behin, onaino adibidez, 4 ja metatu ditugu 2 gehiago, hau da 3, hau da 4 kalifikazioa 3 altueraraino, eta horri besteekin 5 6 altueraraino, 7 11 altueraraino, 8 12 altueraraino, 9 14 altueraraino, eta 10 kalifikazioa 14 altueraraino. Uste duzute hemen izardatzean jarri dugu edo abszissardatzean kontroleko notak, eta ordenatuen ardatzean edo iardatzean jarri ditugu maiztasun absolutuen balioak. Eskalak beti aukeratu behar ditugu, guk nahi ditugunak, grafikoa marraztu ahal izateko. Kasu honetan eskalak jarri ditugu 3 ordenatuen ardatzean edo i ardatzean. Eta ikusten dezutenez, hemen beti izango da lerro poligonala, maiztasun poligonoa osatzeko, beti izango da gorakorra. Zergatik metatzen ari garelako, bai? Hau da, 5 kalifikaziora arte, atera dute 6 pertsonek.
6 kalifikazioa edo gutxiago 9 pertsonek. 7 kalifikazioa 12 pertsonek atera dute 7 kalifikazioa edo gutxiago. Horregatik, beti da lerro poligonal hau gorakorra. Eta egin genezak ere, adiez maiztasun erlatiboen barra diagrama, maiztasun absolutuen barra diagrama izan beharrean, eta baita egin dezakegu nahi badegu maiztasun erlatibo metatuen barra diagrama. Maiztasun absolutu metatuen barra diagrama izan beharrean. Beraz, grafiko pilo bat atera daitezke. Gero daukagu beste bat deitzen dena pilatutako barra diagrama. Hemen, ikusten dezutenez, izardatzean edo astizardatzean kontroleko nota jarriko ditugu eta ordenatuen ardatzean edo ardatzean jarriko ditugu maiztasun erlatiboen balioak. Kasu honetan ikusten dezutenez, maiztasun erlatiboa eunekotan adierazita, adibidez, 3 ateratzen da euneko 7, 4 euneko 14, eta hemen ikusten dezutenez, jartzen dugu 7, gero pilatzen goian jartzen dugu bere gainean 4 kalifikazioa da euneko 14, 5 ikusten dezute euneko 21ek atera dutela, ikasleen euneko 21ek, beraz goian jarriko ditugu. Eta beste balioekin gauza bera, 6 euneko 21, 7 euneko 14, 8 euneko 7 eta 9 euneko 14. Beraz, jarriko ditugu, ikusten dezute hemen, 21, 6 euneko 21, 7 euneko 14, 8 euneko 7 eta goian 9 euneko 14. Euneko euna osatu arte. Beraz, hemen oso argi ikusten da zeinek ze kalifikazioa izan da gehiena atera dena. 5 edo 6, oso ondo ikusten da. Hori da pilatutako barra diagrama. Egin daiteke ere maiztasun absolutuekin. Egin daiteke ere bai pilatutako barra diagrama. Eta bukatzeko daukagu sektore diagrama. Sektore diagrama izango da zirkulo bat edo tarta antzeko bat. Orduan, beti hemen hartuko ditugu beti maiztasun erlatiboen zutabea. Beraz, kasu honetan daukagu krela bateko ikasleen ile kolorea eta adieraziko dugu sektore diagrama baten bitartez, eunekoen bitartez. Ikuste zute adibidez, beltza kolorea euneko 50ak dauka. Euneko 10ak horia eta marroi kolorea dauka euneko 40ak. Baina zehazki marraztu alizateko transportadore bat erabili behar dugu, hau da, adierazi behar dugu zirkulo hauen limiteak beti gradutan. Horretarako beti egiten da 360 bider eunekoa. Hau da, adibidez, 360 da buelta osoa, eta orduan 360 bider 0,50, daude euneko 50 da, 180 gradu transportadorearekin izango da zirkulo erdia. Egiten badugu 360 gradu bider 0,10 dela euneko 10, da 36 gradu. Beraz, egin barko dunuke transportadorearekin angelu bat 36 gradukoa. Eta hori izango litzateke horia, kasu horretan, kolore horia. Eta bukatzeko daukagu marroia. Marroia daukagu euneko 40. Hor da, 360 bider 0,40 da, 140. Beste bat osatuko genuke hemen, beste sektoretxo bat hemen, eta kolore marroiari dagokiona. Eta oso ondo ikusten da hemen zein da kolore gehiena daukana gela horretan. Eta daude askoz ere grafiko estatistiko gehiago, baina guk hemen adierazi ditugu garrantzitsuenak. Bale, hau da grafiko estatistikoei buruz jakin behar dezutena.